Az gaitezen estatistika gaiarekin. Lehenbiziko bideo tutorial honetan zenbait kontzeptu ikusiko ditugu, hasierako kontzeptuak dira, eta iruditzen zait benetan sinplea direla. Populazioa, lagina eta aldagai estadistikoak. Populazioa zer da? Edozein azterketa estadistikoa egiten denean hartutako elementu guztiak. Elementuai, normalian personei galderak egiten dizkiogu, osatzen den persona kopuruari populazioa deitzen zaio. Egia esan, ez du zertan personak izan behar beti. Adibidez, Lasarteko herrian erabakiko bagenu azterketa estadistiko bat egitea, jakinez zenbat neurtzen dute biztanle guztiak, populazioa izango litzateke Lasarten dauden biztanle guztiak. Baina gertatzen dena da askotan populazioa oso altua dela. Aurreko adibidean aipatutako Lasarteko biztanleen altuerak agian ez da oso altua izango, baino egingo bagenu Gipuzkoa osoko biztanle guztien altuerak azterketa, horri buruzko azterketa, datu asko jaso beharko genituzke, eta askoz erresagoa gertatuko zitzaigun, ez populazio osoari galdetzea, baizik eta lagina bat, muestra bat hartzea. Eta hori da hain zuzen ere lagina, aztertzen den populazioaren zatia. Eta hau da askotan egiten dena, adibidez, hauteskundetan edo etzaile persona guztiei galdetzen zer da, zein da zure intentzioa botoa emateko garaian, hartzen da lagin bat, lagin esanguratsua normalian, eta hortik gero ateratzen dira, inferitzen dira, ondorioztatzen dira, hori ondorioak, baino lagina bati galdetzen. Bukatzeko aldagai estadistikoa, populazio edo lagin batean azter daiteken propietatea. Aldagai estadistikoa izan daiteke personen pixua, izan daiteke personen anai-arreben kopurua, izan daiteke personen lana edo langabezian dauden, ala lanian dauden. Hau da, galdetzen dugun guztioi da aldagai estadistikoa. Ikus dezagun adibide bat. 250.188 biztanleko hiri batean ezkonduta dauden personen ehunekoa jakin nahi dugu. Horretarako, 3.256 biztanle aukeratu eta ondorioak populazio osoari zabalduko zaizkio. Ikusten dezuen bezala, biztanle kopurua haundi xamarra da, 250.000 biztanle baino gehiago ditu hiri horrek, beraz, erabakitzen da ez denei, ez populazio osoari galdetzea baizik eta lagin bati. Beraz, kasu hontan, aldagai estadistikoa da galdetzen denoi. Hau da, persona bat eskonduta dagoen, ala ez, hori da jakin nahi duguna. Populazioa noski da hiriko 250.000 eta piko biztanle guztiak, eta hartutako laginea 3.256 personekoa. Hemen aipatu beharra dago, lagina txikila baldimada, oso txikila baldimada, hortikan atera daitezken ondorioak ez diala oso fidagarriak izango. Hartzen badeu, ez 3.256 persona baizik eta adibidez 250.000-aren erdila, hau da, hartuko bagenu lagina bezala 125.000 persona, hortikan laginatikan ateratako emaitzak, ondorioak, nahiko eraldagarriak izango ziren populazio osorako, hau da, nahiko emaitza onak lortuko genituzke, baina noski lagina hemen ere 125.000 personen lagina oso altua da.
Eta bukatzeko, aldagai estadistikoaren tipoak. Aldagai estadistikoa izan daiteke kualitatiboa eta kuantitatiboa. Hitza berak esaten du zertan gauza bat eta zertan bestea. Kualitatiboa, emaitzak, personen emaitzak ezaugarriak direnean. Eta kuantitatiboa, emaitzak zenbakiak direnean. Hitzak dire ezaugarriak eta zenbakiak. Lehenbiziko kasuan, kualitatiboa ematen digutenean erantzun ezaugarri bat. Izan daiteke sexua, izan daiteke eskonduta dagoen ala ez, izan daiteke hilearen kolorea, eta edukiko genituzke beste 100 adibide. Bigarren kasuan, kuantitatiboen kasuan, zenbaki batean. Adibidez, pisua, neurria, eta bar. Kasu honetan, kuantitatiboen kasuan, izan daiteke, aldagai estadistikoa izan daiteke kuantitatiboa jarraitua eta kuantitatiboa diskretoa. Zer nahi duzan jarraitua? Aldagai estadistikoak nahi adina balio har ditzake jarraitua, hau da, edozein balioa har dezakedala. Adibidez, persona baten altuera noski ez dijoazte 5 zentimetrotik 5 zentimetrora. Batek esan daiteke neurtzen dula 1,60 eta beste batek 1,71 1,71 eta bar. Eta diskretua, aldagai estadistikoa balio kopuru mugatua har dezakenean. Adibidez, seme-alaben kopurua. Hemen noski ez du lortuko 1,5 tipoko emaitza. Izatekotan izango da 1, edo 2, edo 3, edo 4, baina hemen izango dira bakarrik zenbaki naturalak, diskretoak, saltoak ematen dituzte. Nola baita esateko, 1-tik 2, 2-tik 3.